zakit. Nik uste dut, derrerun naturara itzultzeko bidean dela. Bai, oraindik ez du burua ateatzen, bakizue, ba, Espainiari begira ari dela guain. Baina, jo, oso bidai luzea egin behar du, esan du, zera, urte bukara arte ez duela burua ateako, ez? Ateratzekotan, aterako duela irailean. Eta pena da zen, nahiago nuke ja berriz ere pertsonaia bezala berreskuratzea, ez? Napoleon López Espainian izan daiteke kapitulua, ez? Eta ematen aldu marrazki asko iteko.